Maiatza iristear da, eta horrek esan nahi du Gaztezuloren ale berria datorrela. Zer aurkituko dugu bertan? Aldizkariaren protagonistak Osa eta Mujika dira. Jaiotz Osa eta Xabier Mujikaren konpainia. Dantza ikuskizunak sortzeaz gain, musikariekin ere elkarlanean aritu dira. Esaterako Izaro eta Gartxotekin. Sexumatoian Ander Lakai aktorearekin egon gara, eta txutxumutxuak dauzkagu. Norbaitekin oheratzerakoan duen ohiturari buruz hitz egin digu. Eta trikimailua partekatzeko prest dago gainera. Zirzartatalean Anepe Azedo dantzari eta koreografoak erantzun ditu galderak. Pertsona famatuen artean nor den gogokoena aitortu digu besteak beste. Moda kontuetan Markel Belez musika jaialdietako jantziez arituko da. Sexu atalean fantasia erotikoez arituko gara. Bete daitezke gure fantasia. Droga katalean Bilboko espida da gaia. Espida honena Bilbokoa dela diote. Benetan hala ote da. Osasun mentalari dagokionez, Ane Izagirre psikologoak babes bila ChatGPTren gana jotzaren inguruan idatzi du. Horrez gain bideojokoak, musika, film eta liburu gomendioak eta beste hainbat kontu maiatzeko Gaztezuloan. Ez duzu galdu nahi, ezta? Ba, harpidetu zaitez.